Arratsaldeon, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Lehenengo puntua daukagu 2025ko maiatzaren 27an egindako bilkuraren aktaren onarpena. Ez badago ezer komentatzeko, aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua daukagu 2025-26 ikasturterako musika eskolaren prezio publikoak onartzea. Hemen daukagu antolakuntza batzorde informatzailearen irizpena eta datorren ikasturte berrirako prezio hauek berritu behar direla eta osoko bilkurari proposatzen zaizkio ondoko akordioak ditzala. Lehenengoa, musika eskolaren zerbitzuari dagozkien prezio publikoak 2025-26 ikasturterako eguneratzea. Ikasturte hau 2025ko irailean hasi eta 2026ko ekainean bukatuko delarik. Hor azaltzen dira H epigrafia musika eskolako hileroko kuotak eta matrikulak eta deskontuak zintzu diren, eta hau onartzen bada, bigarren akordio sozializateko administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 29/2015 legearen 51a artikulua dioen bezala, erabakia argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialen. Norbaitek sortzen nahi du, eskatu ingo dugu. Orduan, proposamenen aldeko botoak, hau batez. Hirugarrena, gizarte zerbitzuek hartatutako pertsonen medikazioa betzeko Gipuzkoako udalaren eta Gipuzkoako farmazialarien elkargo ofizialen arteko lankidetza hitzarmenaren 2 eta 3. eranskinak onartzea. Kasu honetan, daukaguna da herritartasun batzorde informatzaileen diktamena eta batzorde honek osoko bilkurari proposatzen dio holako akordioek ditzala. Lehenengoa, Elgoibarko udalaren eta Gipuzkoako farmazialarien elkargo ofizialaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea. Gizarte zerbitzuek hartatzen dituzten pertsonen medikazioa hobetzeko programa garatzeko. Bigarrena, alkate lehendakari Andreari eskumena ematea Elgoibarko udalaren izenean, arestiko hitzarmena sinatzeko, zeina administrazio agiri baten bidez formalizatuko baita, eta halaber eskumena ematea hitzarmena betetzeko egokiak diren egintza, erabaki eta ebazpen guztiak emateko. Eta hirugarrena akordio hau, Gipuzkoako farmazialarien elkargo ofizialari jakinaraztea eta legez ezarrita dagoen eran argitaratzea. Zerbait esan nahi duzue? Bai, Etxeber. Komentatu, jende nagusiei laguntzeko informazio ematea eta egoera, zentu daitezkeen egoera larri horietan Elgoibarko farmazialariek gizarte zerbitzuetara bideratzea, ondi positiboan baloratzen dugu, ondi ikusten dugu, egisa da kasuistika anitza izan daitezkeela eta guk udal bezala ditugun baliabideen inguruan egoera larrien kasuan emergentzietako telefonoetaz gain eta gizarte zerbitzuetako balorazio eskaeraz gain, emergentziazko erantzunak ematerako orduan, guk udal bezala daukagun gaitasuna nahikoa den aztertzea, komeniko litzatkela uste dugu. Prozesu hau hasieratik bukaera arte ahalik eta modu egokinean emateko eta pertsonaiek ahalik eta babestuen sentitu daitezen. Baina esan bezala hitzarmena modu positiboan baloratzen dugu eta guk alde bozkatuko dugu. Andrea, zerbait esan nahi duzu? Bakarrik esan, hitzarmen honekin, Elgoibarko udalak nahi duena da, arreta integrala joaten ematea gure herrian laguntza behar duten guztieri, gure legealdi planean jaso genuen bezala pertsonen eta kolektiboen beharrak asetzea ahalbideratuko dugula, ongizatean oinarritutako herria osasuntsu bat sustatu nahi dugula eta horretarako gaur osoko bilkuran onartuko dugun hitzarmen hau sinatzea eskatzen dugu alderdi guztiei eta balorean jarri nahi dugu bi aldeak eduki duten prestutasuna akordio honetan ailegatzeko. Bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenen aldeko botoak, hau batez. Laugarrena,
Elgoibarren egindako hainbat obra interes berezikoak ero herri onurakoak direla adieraztera EIOSren gainean hobari aplikatu ahal izateko helburuarekin. Kasu honetan lurralde batzorde informatzaileen irizpena daukagu. Hor jasotzen dira 2025 urtarriletik gaurko egunera arte baimen batzuk legeak eskatzen dituen baldintza betetzen dituztenak, 7 kasu dira zerrendatze direnak, eta batzorde informatzailea proposatzen dio honako akordeak hartzea. Lehenengoa, arestian adierazitako obrak interes berezikotzat edo udal onurakotzat jotzea, EIOS arautzen duen ordenantza fiskalaren 6. artikuluaren 3. atalean jasotako baldintza betetzen dituztelako. Bigarrena, obra horietarako bakoitzarentzat indarrean dagoen ordenantza fiskalen jasotako EIOSen 90% hobaria onartzea. Hirugarrena, akordeo hau, kontu hartzailetza sailera bidaltzea eta obra horiei EIOSaren 90% hobaria ezartzeko. Zerbait akaso esateko, bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Bosgarrena, adierazpen instituzionala, ekainoko 28 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenen eta harrotasunen nazioarteko eguna. Ariana, irakurriko duzu. Ekainaren 28an LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta harrotasunaren aldeko nazioarteko egunean aniztasunetik eskubide eta bizikidetzarekin dugun konpromisoa berresten dugu. Kolektibo horren eskubide eta askatasunen aitortzan lortutako aurrerapenak ospatuz. Jardunaldi hau ez da ospakizuna bakarrik. Egindako bidea eta oraindik benetako berdintasuna lortzeko egin behar den lana gogoraztea ere bada. Funtsezkoa da injustiziaren aurrean ahotsa altxatzea eta gizarte bidezkoagoa, inklusiboagoa eta aniztasuna errespetatzen duena eraikitzen laguntzea. Ekintza kolektiboaren bidez bakarrik egin ahal izango dugu aurrera aldaketa erreal, sakon eta iraunkor baterantz. Norbanakoaren konpromisotik hasi eta politika publikoetaraino. Badakigu azken urteotan sexu eta genero aniztasunaren onarpena handitu egin dela. Eta aurrerapen hori hainbat pertsona, elkarte, erakunde, kolektibo eta erakunderen etengabeko lan konprometituari esker lortu dela. Hainbat esparrutik kontzientziak ikusarazten, sensibilizatzen eta eraldatzen lagundu baitute. Prozesu horretan gizarte modu erakutsi dugu gai garela aurrera egiteko, oztopoak hausteko eta guztiontzako askatasun eremuak irekitzeko. Gaur egun, harrotasunez esan dezakegu gizarte bat eraikitzen laguntzen ari garela, non pertsona bakoitza izan daitekeen eta bizi daitekeen armairurik eta loturari gabe. Aurreiritzi estigmarik eta beldurrik gabe. Baina badakigu oraindik bide luzea dagoela egiteko. Babes keinu bakoitza, ikusgarritasun ekintza bakoitza, LGTBIQ+ eskubideen aldeko hitz bakoitza funtsezko urratsa da lortutako lorpenak sendotzeko eta aurrera egiten jarraitzeko. Ekainaren 28a ez da oroitzapenezko data bat bakarrik, ekintzarako premiazko deia baizik. Elgoibarko udaletik giza eskubideekin dugun konpromisoa berresten dugu eta herritar guztiak ausardiaz jokatzera gorroto diskurtsioen aurrean isilik ez egotera eta edozein indarkeria, diskriminazio edo eskubide urraketa salatzera animatzen ditugu. Berdintasuna eta askatasuna ezin dira negoziatu. Horregatik guztiagatik Elgoibarko udalean konpromisoa hartzen dugu gure herriko LGTBI plus pertsonen bizipen gaineko egindako diagnostikoan oinarrituta ekintza plan bat abiatzeko. Prozesu hau herriko LGTBI
Plus mugimenduko kideekin batera egiteko konpromisoa hartzen dugu. Horretaz gain, herritar guztiak sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldietara batzea gonbidatzen ditugu. LGTBIQ+, pertsonen eskubideen defentsa eta sexu eta genero aniztasunaren aldeko borroka euskal gizartearen identifikazio elementua izan dezaten. Gaur, inoiz baino gehiago, gure aniztasunean bat egin behar dugu, elkarrekin eraikiz eta lan eginez. Etorkizunean pertsona guztiok duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi gaitezen. Buskatuko dugu edo zezuen ez. Ez. Bueno, komentatzearen Euskal Herriko LGTBI+ kolektiboak kezka salatzen dute beraien kide jasaten ari diren eraso eta diskriminazio ekintzen joera nabarmena. 2024an sexu orientazioarekin loturiko 54 gertakari izendatu ziren Euskal Herriko hegoaldeko 3 probintzietan, 2023an baino 9 kasu gehiago, baina benetan askoz gehiago dira, zen 80% baino gertakari hauek ez dira salatzen. Beraz, egoera benetan kezkagarria da. Gaurko adierazpen, asmo honez betetako adierazpen bat dela iruditzen zaigu, egindakoarekin aurrera goazela eta kontzientzia aldaketa bat ematen ari dela adieraziz, errealitatean irakurketa partzial bat egiten dela pentsatzen dugu. Faltan botatzen dira aipatzea adibidez, pertsona batzuk beraien burua diren bezala azaltzeko dauzkaten zailtasunak edo beraien egunerokotasunean jasaten dituzten diskriminazio egoera horiek, ez? Eta noski gertaera horiek ere bai, diskurso ultraeskuinaren diskurso transfobo, homofobo, lesfoboekin batera. Beraz, diskurso hutsetatik tokatzen zaigu pixkat haratago joatera, sakonerago joatea. Eta adierazpenean aipatzen da LGTBI+ pertsonen bizipenen gaineko egindako diagnostikoan oinarrituta ekintza plan bat abiatzeko konpromisoa. Iazko adierazpenean konpromiso berbera azaldu zen, iazko adierazpen horretan, eta udal honek bere hori ezarri zion bere buruari, eta aldiz ez da aurrera pausorik eman konpromiso hartako konpromiso horretan. Ezarritako konpromisoak ez baldin badira, ekintza bihurtzen, ez baldin zaizkio, baliabideak ez lehitzen, ez baldin bada jarraipenek egiten, edo ebaluazioak egiten, nekez leportu lortuko dugu hor muina dakagun arazo horretara iristia. Beraz, espero dugu datorren urtean egoera bestelako izatea, eta nahiz eta adierazpena motz gelditzu, guk baietza emago diogu, kasu honetan adierazpenari. Bestio zerbait adierazpena ez bai. Bai, Andrea. Bai, azken hamarkadetan aurrepaso garrantzitsuak eman dira arren, Elgoibarko udalak berdintasuna eta aniztasuna oinarrizko balore gisa defendatzen jarraitzen garrantzia gogorarazi nahi dugu. Elgoibarko udalak, Elgoibarko herritarrekin batera pauso sendo batzuk eman ditu. Adibidez, Desirak LGTB+ begirada duen herritarrentzako sexu aholkularitza zerbitzua eskaintzen da. Kulturan programazioan ere bai LGTBI pertsonen ikusgarritasuna sustatzen ari dira. Adibidez, azkenengoa izan da kulturkafean zerka argazkia erakusketa. Aurten landuko den udal langileen sexu jasarpen eta sexu oinarritutako jasarpenei aurre egiteko protokoloan ikuspegi intersekzionala txertatuko da. Eta ere bai, Elgoibarko LGTBI+ pertsonen bizipenekin osatutako diagnostikoa egin da. Elgoibarko udalak benetako konpromisoa hartu du Elgoibarko LGTBI+ pertsonen bizi baldintzak hobetzeko lehenengo ekintza plana egiteko. Plan horretan, datozen urteetan, Elgoibarko udalak sailek garatu beharreko arloko politikak, neurriak eta ekintzak zehatzak zehaztuko dira. Uste dugu, EH Bilduk aurkeztutako proposamena hobetu guria hobeagoa zela, bai onartu, txartatu dugu zuen proposamenetako bat, eta oso harro gaude danon artean adostasun batetara egatzea. Guk aurkeztu dugun proposamena berdindutik bidalitakoa da eta guk bakarrik egin dugu Elgoibarko errealitatera egokitu. Horregatik pozik gaude hau batez onartuko dugu. Buskatuko dugu. Zerbait esan nahi duzu? Aipatzearen hori, guk egindako ekarpena izan da,
udal horrek plan hori garatzeko hartu duen konpromesua herriko LGTBiko kolektibo horrekin. Uste dugu herriko kolektibo horrek benetan ezagutzen duela errealitatea zein dan, beraz, zein berei baino beto, ez lanketa hori egiteko. Eta benetan garrantzitsua da aurrera pausoak ematea gai honetan. Beraz, hori, horrelako adierazpenetan, alderdi ezberdinetako ikuspegiak txertatzea, nolabait herrian daukagun aniztasun horren erakusle edo islada izan dadin oso garrantzitsua da, eta pentsatzen dugu aber lortzen dugun egun, ekainak 28 kolektibo zehatz baten eguna izatetik edo errebindikazio eguna izatetik guztion errebindikazio eguna izatera. Hori zimen esan bakoitzak ere nolabait ere helburua pentsatzen dut. Beraz, espero dugu, kasu honetan lankidetza plan hau garatzerakoa, gu EH Bildure prest dago, lankidetza hortan parte hartzeko, beraz, nahi dezuen. Oso ondo. Bozkatuko dugu. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, hau batez, 6. eskaria galderak, Ez dakiz zerbait kasuen komentatzeko, gure partetik ere ez. Bukatu ingo dugu osoko bilkura.